Etxeko txikienei edo nerabei zuzenduko diegu. Gaurko protagonistak eurak izango direlako. Gehien bat, eurek interneten egiten dutena aztertuko dugulako. Hausnarketa txiki bat proposatuko dizuegu, nerabek interneten egiten duten jardunaz. Noemi Rivera izango dugu lagun, hau guztia aztertzeko. Baina beste gai bat ere landu beharko dugu, hau ere interesgarria, software librearekin lotua dagoena eta Bilbotik datorrena. Joseba Bilbao, Ibar Ezkerra ikastolako irakaslea da, eta berak kontatuko digu zein proiektu duten eskuartean. DVD batean, Euskal Software Librea sartu dute. Zuentzat erabilgarri jarriko duguna gainera, gure sare sozialetan. Beraz, adi entzun Josebak kontatuko diguna, eta non eskuratu dezakezuen DVD-a. Eta noski, hau guzti hementxe izango da, abilduan. Xabi Unanu naiz, eta ongi etorri guztioi Euskadi Irratiko teknologia berrien txokora. Abildua, teknologia berriak ere menperatzen ditugulako. Teknologia berriak menperatzen saiatzen gara, edo horretan laguntzeko gauzten bila joaten gara. Eta kasu honetan, euskaraz eta software librean lan egiteko gauzatxo baten bila joango gara. Joseba Bilbao, egunon. Egunon. Beno, zuek zerbait sortu duzue guri lan honetan laguntzeko, ezta software librean eta euskaraz lan egiteko bidea behintzat argitu diguzue. Bai, DVD bat sortu dugu. DVD bat sortu duzute, bai. Eta DVD horretan ze sartu duzue, Joseba? Bueno, bertan bildu ditugu, sarean topatu ditugun software libre tresnak, eta bide batez euskaraz aurkitu ditugunak. Joseba Bilbao Ibar Ezkerra lanbide ikastolako irakaslea da, eta esan genezake software hau sortu duz, DVD hau sortu duzela software ez betea ikasleentzako gehien bat. Bai, bueno, guk bertan ematen dugu lanbide heziketa, informatikako erdi mailako mikroinformatika sistemak eta sareak, eta, bueno, gu urtetan zehar ikusi dugu behar hori euskarako softwarea eta instalatzen genuen ikastolan, eta, bueno, tresna guztiak interneten zeuden, leku batetik, bilatu zenuen beste batetik, eta asmoa izan zen ikaslena, oie guztiak biltzeko tresnaren bat sortzerik zegoen edo ez. Beraiekin batera sortu dugu. Denon artean sortutako proiektu bat izango litzateke beraz. Bai. Gainera bertan, topatu dugun softwarea, esan genezake gure egunerokotasunerako balio digutenak dira, ezta? Bai, tresna dira denetari, pelikulak ikusteko, musika entzuteko, ofimatika lanak egiteko, pizkat denetari dokozu. Ikusten ari naiz hemen, deskargatzeko gauza bat daudela, uTorrent eta Mule bezalakoak, Ares ere bai. Ofimatikako lanak LibreOffice bezalakoak topatu ditzazkegu, musikan ere GrooveShark eta Songer. Esan genezake, sarean zehar ezagunak diren programak direla, eta zuek bidea arrastu duzula kaso horretarako. Bai, guk egin duguna ikaslekin batera da horiek interneten bilatu, eta gero era atsegin batean instalatzeko aukera ematea. DVD-an sortu dugu aplikazio nahiko atsegina, todo en uno antzeko bat, bai. Eta helburua da tresna horien inguruko informazio emateaz gain, instalatzeko aukera ere izatea. Hala ere, zuen ikaslentza sortu duzue, baina honek edapen zabalago bat izan dezake, ezta? Bai, asmoa gainera da Bizkaiko ikastolen artean zabaltzen ari gara. Joaten gara jardunaldi bat antolatzen gaude, eta ikaslei ordu bateko saio ematen diegu, pizkat software librearen nondik norakoak azaltzen, pizkat nahiko txarla horrela ameno egiten dugu, eta txarla bukatu ondoren ikasle bakoitzari banatzen diogu DVD bat. Ikasle bakoitzak DVD bat eramaten du etxera, tresna guztiekin.
Ez dago bat ere gaizki. Ez. Norentza sortu duzu, maila zehatz batentzako edo... Bueno, printzipioz gu hau eskaintzen ari gara DBH lau eta batxillergoko lehenengo mailako ikastentzat. Pizkat ja helduagoa direlako eta badakite pizkate informatikan zer nahi duten, ez da? Baina printzipioz eguneroko lanak egiteko pentsatuta dagoenez, printzipioz ez dago inolako arazorik. DBH irun ere mandugu noiz bait, eta, baina printzipioz maila horietarako. Printzipioz agintza sortu duzu, baina edo norker erabili dezake, ez da? Bai, arazorik ez. Sarean eskegi duzu baita ere, DVD-an nahi duenak bere ordenagailura jeisteko, ez da? Bai, ipini dugu Megan igota dago, ni badukat blog bat sarean, eta hortik ere eskuragarri egongo da, eta hemendik gutxi ere ikastolaren web horrian ipiniko dugu. Ongi. Guk ere gure bideak ere erabiliko ditugu gure entzulei helarazteko baita ere denentzat errestasunak egon daitezten. Bai, behintzat ezagutzea tresnak. Hori da, gehien bat, ohituta gaudelako zerbitzu zehatz batzuk erabiltzera, programa zehatz batzuk, baina horiek badute software librean parekideak izango liratekenak. Eta gainera euskaraz. Halere, software privatiborako ere euskaratzeko zerbitzu batzuk ere gehitu dituzue. Bai, kontua izan da, azken baten software privatibo horiek gehien bat dira Microsoften produktuak, guztion artean ordaindu ditugunak, Jaurlaritzak ordaindu dituena. Egia da. Orduan, softwarean edo DVD-an ere horiek sartzea erabaki genuen, azken baten badakigu eguneroko lanean erabiltzen den sistema eragilea Windowsa dela, eta horiek ere euskaratzeko aukera dagoenez, horiek ere sartu ditugu. Printzipioz, guk ere nahiko genuketena software librean izate, baina ohituta beste zerbaitekin gaude, ez da? Bai, ez da, denetari dago. Halere, programa biltzerako orduan eta gabeziaren bat topatu alduzue, edo denak onura dira, dena onna bakarrik topatu duzue? Hombre, gabeziak, maila profesional batean oso programa profesionalak eta behar direnean, orduan bai ikusten da gabezia bat. Bai euskara aldetik eta bai eta software libre aldetik. Baina, eguneroko lanean eta tresna guztiak software librean aurkitu alditzakezu, arazori gabe. Zangan ez dake interneten nabigatzeko, gure sistema eragilea euskaraz edukitzeko, ofimatika, musika, bideoak, guzti hau duena euskaraz. Bai, guztia euskaraz. Lanerak utziko dugu orduan gaztelania. Gaztelania, tresna batzuk ere gaztelanian ipini ditugu, adibidez antivirusak eta ez dugu topatu euskarako antivirusik, eta horiek software libre izan da, baina gazteleraz daudenez, horiek ere DVD-an sartu ditugu, baina software libre direlako, baina baintzat ez dugu topatu euskarako bertsiorik. Hala ere, gaztelera zerbitzutzuk eta horiek ondo daude sartzea. Kontua da, guzti hau dena DVD batean sartu duzuela, baina programa guztia berritzen dijoazten enean, DVD desberdina sortu beharko dituzue, o zein da zuen intentzioa? Printzipioz urteetan atorn urtean pentsatuta daukagu beste bertsio bat egitea, baina DVD-an, aplikazio egin batera, aplikazio berak badauka informazio, aplikazio bakoitzak badauka informazioa eskaintzen duen botoi bat. Orduan, informazio botoi hori sakatuz gero, agertzen den informazioetatik bat izango da, aplikazioaren web orrialdea. Orduan horrek ematen dizu aukera, aplikazio eguneratua jeistea. Daukazu linka edo esteka, aplikazio bakoitzaren web orrira. Hortik ere jeisteko aukera daukazu azkenengo bertsioa. Claro, hemendik bertsio hauek 2 hilabetetan zarkituta geratzen dira. Hori esan behar nizun, badirelako programa batzuk asko eguneratzen direnak, eta bertsio berriak ateratzen dituztenak behin eta berriro. Adibidez Firefox buen navegatzailea. Horregatik. Hilabetean behin ateratzen dute bat. Ez da gita azken hilabetetan hilabete atera dituzten eguneraketak, eta horretik pixkanaka eguneratzeko. Eta programa berak ere ematen du aukeraz, zozenean egiteko. Aplikazio, bertan dauden aplikazio guztiek, daukate esteka bat beraien web orrialdera. Eta orduan hortik jeitsi dezakezu, azkenengo bertsio, inkluso beste sistema eragile baterako bertsioa, edo dana dalakoa. Oinarri bezala hartuko genuke DVD-a bertatik instalatzeko, baina DVD berria iritsi bitartean, beste aukera batzuk ere eskaintzen dira. Ez garanka motz geratuko. Hori da. Halere, esan duzu, Bizkaian edatuko duzuela, guk ere hemendikan edatuko dugu, baina honek ibilbide luzegora izan dezake, ez da, Joseba? Saiatzen ari gara pizkat edabidetara zabaltzen, eta jendeak ezagutu dezan, guk adibidez ikastetxetara, eta ikastoletara joaten ari garenean, ikasleekin proiektu hau aurkezten, oso harrera ona izan dugu, ikasleek galdera asko egiten dituzte, eta gu oso posi gaude, ikasleek ez dakiten gauza batzuk ikusten ari dira, eta batzuk instalatzeko gogoekin. Ez dago gaizki? Bertan ere Ubuntu sistema eragilea daukagu, beste gauzen artean,
Orduan, ipentzen diogu Ubunturen bideoren bat, ikusteko zer egin daiteken, eta, bueno, beraintzat gauza berria dira. Bai. Askotan arazo gehiago ditugu irakasleen artean, ikasleen artean baino. Ikasleek prest daude gauza berriak ikastera, eta irakasleek zeozer berria denean esaten dute, beldurra sartzen zaie. Bai, ohituta daude igual beste betikoa erabiltzen, eta arazo gehiago, bai. Nolakoak izaten dira bilera horiek edo zuen esplikazioa nola aipatzen dituzu, Bai, gu juten gara, ikastetxe bakoitzari deitzen diogu, esaten diogu proiektuaren berri, eta ber nahi duten saio antolatzea beraien ikastoletan edo ikastetxetan, joaten gara ara, eta ordu bateko saioa ematen diegu impres, diapositiben bitartez, azaltzen diegu pizkat software librea zer den, DVD-an zer aurkitu daiteken, pizkat jakinaraztea zer dagoen DVD-an, eta gero ikasle bakoitzari banatzen zaio DVD-a. Eta oso ondo, egia esateko oso galdera asko egiten dituzte, eta oso, primeran, esperientzia polita bai. Ikustan dute ikasleak gustura geratzen direla, baina irakasleen aurbeak ikusi nahiko nahituzket, zer esaten duten? Denetarik, normalan egoten direnak izaten dira informatikako irakasleak, eta horiek ondo hartzen dute, baina gero esaten didate, baina eski adibidez LibreOffice instalatzeko ikastolan, arazo bat dauzkagu, eta jendia ohituta dago igual betikoa erabiltzen, eta hor beti dago borroka bat, baina hasi beharko dugu lekune batean. Orduan zer egin beharko litzateke ikastola eta eskola bakoitzeko informatika irakaslea konbentzitu, eta honek bere inguruak konbentzitu bezala? Hombre, nik proposatzen diet, bai, inkluso irakasle batzuk esaten didate, horrelako saioak software librearen inguruan antolatzekotan irakasleen artean, irakaslei esateko, irakasleak ere jakinarazteko ze tresna dauden, irakasleek ere ez dituzte ezagutzen askotan. Askotan ez dituz ezagutuko. Orduan, irakasleak azken baten erakusten dio ikasleari berak ezagutzen duena. Orduan, hor ere beste erronka izango litzateke irakasleak bultzatzea edo animatzea beste tresnak erabiltzera, bai. Eta gainera, esan dakoa, euskaraz. Euskaraz gainera, bai. Horregatik, orain arte, ohituta geunden dena gazteleraz egitera, eta orain ikonoak aldatuta, itxura aldatuta, izenak aldatuta, ohitzen joan beharko dugu. Bai. Bai, Joseba Bilbao, mila esker gugan etortzegatik, zuen proiektua eratzegatik, eta esan dakoa, guk gure bide guztietatik edatuko dugu zuen esteka hori, DVD-aren irudia jaisteko, entzulek instalatu dezaten beraien ordenagailotan, lehenik eta behin DVD-an jarri dezaten, eta gero ordenagailotan instalatu dezaten. Bai, bakoitzak erabaki desan gero zer instalatu nahi duen, behintzate aukera dukate. Den ez dezaten instalatu lehenengo aldiat. Hoize. Joseba, mila esker benetan. Zuri, eskerrik asko.